gaur egun gure geletan izugarrizko diversitatea daukagu. Baditugu gaitasun handiko umeak, baditugu ikasteko zailtasunak dituztenak, kultura desberdinetakoak, arazo emozionalak dituztenakoak, mota desberdinetako eredu familiarrak, eta gero gaixotasun bereziak eta trastornoak. Gaur egun entzuten ditugun zigla horiek eta hitz berezi horiek, ez? TEA, disgaitasune intelektuala, dislexia, disgrafia, diskalkulia, TDAH, diversitate handia daukagu, ez? Eta ikastolari tokatzen zaio erantzun egoki bat ematea. Eta justo momentu horretan sartzen gara geu orientazio departamentua. Alde batetik ikasleekin eta familiekin lan egiten dugu, eta beste alde batetik irakaslegoarekin. Gure helburu nagusia zein dan, ikasle guztiek lortzea haien garapen integral handiena. Eta hori lortzeko zer egiten dugu? Gauza asko, baina garrantzitsuena kontatuko dizkizuet. Alde batetik irakaslegoei aholkuak ematen dizkiegu haien umen beharrei buruz, gero material eta metodologia egokiak eskaintzen dizkiegu. Beste alde batetik ere haur hezkuntzan detekzio lanak egiten ditugu, eta behar izatekotan diagnostikoak ere egiten ditugu. Hauxe guztia zertarako? Premia bereziak egotekotan, detektatzeko ahalik eta lasterran, eta erantzun egoki bat eman ahal izateko. Batzutan, haur hezkuntzan izan da, arreta goiztiarreko prozesua hasten gara. Eta beste batzutan izan alda barneko errekurtso extraordinariak martxan jartzen. Eta hor sartzen gara, departamentuko kideak. Pedagogia terapeutikoko irakasleak eta hezitzaileak, eta inkluso batzutan berritzegunekoarekin bat eginez, agertzen dira logopedak, fisioak, beharrezkoak diren kasuetan, koordinazioa mantentzen dugu. Gabinete pribatuekin, edo hezkuntzakoekin, berritzegunekoekin, osasun sailarekin, gizarte sailarekin, eta azkenean nahi duguna da erantzun koordinatu eta egoki bat ematea gure umeei. Eta prozesu honetan argi dago oso garrantzitsua dela guretzako familiarekin bat egitea eta laguntzea familiak prozesu horretan. Eta ere gure lan garrantzitsu bat da behar bereziko umeekin egotea, gelan bertan egoten gara eta lan egiten dugu haiekin, eta inkluso batzutan martxan jartzen ditugu tailerra. Momentu honetan 2 tailer daukagu, hortua eta sukaldaritza, eta azkenean tailer hauen bitartez ezagutzak errealitatetik hurbil daude eta hobeto ikasten dute. Aurten sukaldaritzan denetarik egin dugu, patata tortillak, hamburguesak, albondigak, mota guztietako postreak, izugarrizko txef bikainak ditu gure ikastolan.